Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus. Atxaldeon eta ongi etorriak bertze egun batezunat magazinera gaur otsailaren 22. eguna dugu asteazkena eta gaurkoan elkarrizketa batekin gatoz eta gero baitere legebiltzarkidekin egonen gara Nafarroako Parlamentuan. Elkarrizketari dagokionez Lizar Begoñarekin egonen gara. Bera bizkaitar idazlea da, bi poesia liburu kaleratuak argitaratuak ditu dagoeneko eta orain bere lehendabiziko eleberria sortzen dabil. Berarekin solastuko gara zuzen ere poesiaz eta literaturaz ze diferentzia den eleberrigintzaren eta poesiaren artean, nolakoa den bere literatura, arras literatura, nola erran, bisuala, plastikoa dena, interesgarria gainera bera arte ederren mundutik dator beraz, mundutxo hau handitz ezagutzen duen pertsona. Elkarrizketa horretaz gain, erran bezala, parlamentuan ibili gara, kasu honetan, legebiltzarkidei galdetuz, baietz bakarrik da baietz legearen eta translegearen inguruan. Badakizue, Madrilen berriki onartu diren lege garrantzitsu eta entzutetsu horiek, ea ze iritzi duten gure parlamentariek horren inguruan. Guzti hori baino lehen, has gaitezen, betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1819 urtean, Adams Onis ituna sinatzean Espainiak $8 milioi Florida saldu zion estatu batuei. 1940 urtean Tibeten Dalai Lama berria izan zen. 14. zehazki, 5 urte bakarrik zituen Tenzin Gyatso zelarik. 1977an Espainiako Alderdi Komunistak asoziazio politiko bezala erregistratzerako orduan ezetza jaso zuen. Eta 1987an Andy Warhol estatubatuar artista hil zen. Goazen, gaurko lerroburu nagusiekin. Nafarroa 2030 estrategia digitalak 5G bultzada emateak eta plan bakarra banda zabalak lurralde digital eta konektatu gisa eratzen duten foru komunitatea. Nafarroak 128 ditu du babes sistemako aurrak hartzen dituzten familientzako hileko zenbatekoa. Zuregatik guztiengatik, Nafarroko gobernuak martxak 8 emakume nazioarteko egunerako kanpaina. Adinekoentzako elkarlaneko ostatuan Nafarrora iritsi da. Espainiako itzuliak 2 etapa amaiera izango ditu foru erkidegoan Belagoa eta Lekunberri. Nafarroko gobernuak lehendakariak iragarri du gobernua lanean ari dela Ponpeloko togadoa Nafarroan modu iraunkorrean gera dadin. Iruñeko udalak oinezkoen beste 4 pasabide semaforodun planteatu ditu Sanduztelaiko biribilgunearen inguruan mugikortasun murriztua dutenen joan etorriak erraiste aldera. Auna programa pilotuan gizarteratzeko ibilbide integratuak ekimenak Arrotxapeko 80 personen gizartaratzen eta laneratzen lan egiten du. Baztan Bidasoko gazte topagune antolatu du Ernaik martxoren 18 Dona Marian. Iruritako zinema zikloaren barnen Loreak belaunetan dokumentala proiektatuko dute otsailaren 24an 7 gizarte bilgunean. Ea zer dagoen agenda kulturalean? Asteazkenean Izaskun Mujikaren eskutik zuaitzean ezitako ipuinak ipuin kontalaria izanen dugu. Atxaldeko 6etan Barañaingo liburutegi publikoan, sarrera doakoa delarik.
Eta sukaldaritza ikastaroa Tasio López de Gereñuren eskutik postreak prestatzeko. Atarrabiako Xirimiri elkartean atxaldeko 7:00. Hortzeunean pontxa eta mozorrotzeko ipuinak Jaione Urtasunen eskutik, atxaldeko 8:30 Uharteko liburutegian. 4 urtetik gorako haurrentzat zuzendutako jarduera da eta sarrera doakoa da edukiera bete arte. Baitere, Virgine Albiraren eskutik, printzesak betiko ez direnean antzezlana. 4 urtetik gorako haurrentzat izanen da, Tarrabiako kulturretxean atxaldeko 6:00 sarrera doakoa da, baina gonbidapena saioa hasi baino 10 minutu lehenago hartu behar da. Oiana Etxarte Buezoren naiz liburuaren aurkezpenak katakraken atxaldeko 7:00. Nortzaren, baldakizu nortzaren, jakin nahi duzu nortzaren, naiz. Zure burua ulertzeko eta zure burua ezagutzeko liburua da. Eta bertsoaro zikloaren barnean, bertso jaialdia 7:00 Nafarroko Antzerki Eskolan. Bertan egonen dira Aitor Bizkarra, Aitor Mendiluze, Alaia Martin, Joanes Ilarregi, Maian Itxoperena eta Sarai Robles. Eta hortziralean, Arrosadiako liburutegian 6:00 ipuin kontalaria. Ordubetez Maitane Perezek ipuin berri eta zirraragarriak kontatuko ditu. Gaia, elurrezko ipuinak. Eta Zurrunka teatroaren eskutik itzal antzerki laborategia. Gorputza eta maskarak. Atxaldeko 4:30 6:00, 6 urtetik gorako aurrei zuzendua. Eta larunbatean, zuregatik rock, Donibane, 5 urte zugabe, 5 urte zurekin, otsailaren 28 erran bezala totem aretoan, lagunkide ezagun ez ezagun, belaunaldi berri, askok elkar ikusiko dute. Jaialdian, Zartako, Arkada eta Afutalde kontzertu eskainiko dute, totem aretoan bertan, 8:00 aitzinera. Ea zer dagoen baitere gaurko egunkari nagusien azaletan. Diario de Notiziasen kasuan, berri entzutetxua, Putinek desarmatze nuklearrerako ituna bertan bera utzi du Estatu Batuekin eta Mendebaldeari gainera erronka bota dio. Errusiar presidenteak jada elkarrizketetarako deirik egiten ez duenak dio ezinezkoa dela Errusia gudu zelaian garaitzea. NATOk Kievi lagunduko dio armak eskuratzen eta Bidenek dio Moskuk ez duela gerra hau irabaziko. Argazkian zenbait politikari eta enpresari nafar izenburuan, enpresarentzako zibersegurtasun zentroa Nafarroan, Bortz G. sarien banaketa, Baskofan, Diskom eta Jorge Lenperezi iria foroaren barnean eman diete. Berri gehiagotan, Akzionak eta Plug Powerrek 87 milioi euro bideratu dituzte Zangotzako lantegira, Osasuneko intersindikalak grebara deitu du martxoaren 23rako, hainbat poliziaren aurkako kereia aurkeztu dute Iruñean 1973an egondako torturengatik eta Pirinioetako mahaiak egiaztatu du urtero biztanleriaren 10% galtzen dela. Diario de Navarraren kasuan, Frantziak atzeratu egin du orain Euskal HTaren Europarako irteera gutxienez 2052 arte. Bidearen zabalerari esker HTA Frantziara igaro daiteke, baina ez abiadura handian. Argazkian zenbait kirolari ezagun eta izenburuan bizikleta itzulia festa izanen da. Baluarten aurkeztu dute Saubater Belagua eta Iruña Lekunberri etapak. Berri gehiagotan, sektore aeroespaziala Nafarroan 21 enpresa eta 370 lanpostu. Baitere 69 milioiko inbertsioa Zangotzako hidrogeno plantan eta greba berria Nafarroko osasungintzan martxoaren 23rako. Gara egunkarian, gehiengo sindikalak bertzelan uzte bat deitu du osasun bidean eta hartundo baztertzeko eskatu du. Martxoaren 23ko grebaren aurretik protestak izanen dira osasun zentroetan. Labek, Saek, UGTek, Elak eta Komisiones Obrerasek osatutako blokerako osasuneko zuzendari nagusiak solaskide baliodun izateari utzi dio. Argazkian Iker Irribarria pilotaria eta izenburuan Iker Irribarria agur pilota profesionala. Gaur agertuko ditu aramarrak arrazoiak, baina ETBek zabaldutakoaren arabera belauneko arazoek behartu dute erretiroa hartzera. Berri gehiagotan Putinek bertan bera utzi du Estatu Batuekin duen itu nuklearra
eta gizonek Andrek baino 6.000 euro gehiago irabazten dituzte urtero. Berria egunkarian, argazki luze batean Vladimir Putin hitzartze bat egiten, eta izenburuan armagabetze nuklearraren ituna eten du Putinek. Argudiatu du NATOk eta Estatu Batuakek ez diotela uzten armategiak ikuskatzen. Ukrainako gerra hasi izana leporatu dio Mendebaldeari eta ohartarazi du guda zelaian mendera ezina dela Errusia. Bertze argazki batean lantzeko inauteriak izenburuan kolore festa bat lantz. Txatxoak mielotxin, ziripot, zaldiko eta arotzak berriro atera dira karrikara eta inauterietako kolore erreka berreskuratu dute. Berri gehiagotan, Iker Irribarria agur esan die frontoiei. Baitere, IEak adierazi du enpresa irabazien 3% aski dela metano isuriak 75 gutxitzeko, eta Euskal Herria Bizirik plataforma sortu dute natura eta landa eremua babesteko. Eta akitzeko Euskal Herria Irratia, Osasunako segurtasun zuzendaria lanik eta soldatarik gabe utzi dute Ikurrinaren auziagatik. Osasunako klubeko zuzendaritza batzordeak ebatzi du Osasuna eta Mallorcaren aurkako partida bitartean armaietan izandako gertakariak oso larriak izan zirela. Alboko berrian, Oier Osinaga labeko kidearen hitzak gezurretan aritu zaizkigu osasunbideko negoziazioetan. Eta azkenik Nafarroko Pirinioetako mailak despopulazioari aurre egiteko aurrekontu handiagoa eskatu du. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur asteazkena euritara joko du eta eguraldia aldatu eginen da. Goizean oraindik euria noizean behin eginen du, baina egunaren bigarren partean euri gehiago eta sarriago eginen du eta eguna amaitzerako gogotik eginen du. Gainera atxalde gau partean elurkota jaitsiz joanen da eta azken orduetan 1000 metrotik gora elurra egin dezake. Ipar mendebaldeko haizea ibiliko da, temperatura maksimoek bera eginen dute eta ez dituzte 15 graduak gaindituko. Eta hortzegunean negu giro arratsa izanen dugu euria etengabe eginen du eta temperatura are gehiago jaitsiko da. Prezipitazioa denean eginen du, elurkota 1000 metrotik azkar jaitsiko da eta 500-700 metro inguruan egon daiteke. Gainera, ipar partean zaparrada trumoitsuren bat izan daiteke. Ipar mendebaldeko haizea ibiliko da, tarteka zakar kostaldean eta Nafarroa hegoaldean. Temperaturak nabarmen bera eginen du, hotza bueltan izanen da eta balio altuenak oro har ez dituzte 10 graduak gaindituko. Bueno, hemen gaude, por fin, 3 aldi saiatu gara, Lizarrekin solasten gaurkoan, eta ez genuen lortzen, ez dakit gu teknologiaren sobera lagunak garen, literaturarenak eta kulturarenak gehiago, hori bai. Eta izuzen ere, Lizar Begoña idazlearekin egonen gara gaurkoan, horretaz solasean, bere literaturaz, izan ere Bizkaiako idazle honek baditu 2 poesia liburu dagoeneko ateratak, eta orain, itzalkinak eguzkitan eleberria ere idazten dabil, edo omen dabil, ez dakit berak kontatuko digu, argituko digu hau hobeki, eta gainera duela aste batzuk hementxe Iruñan ibili zen, Laba espazioan nahi zuzen ere, hitzaldi bat ematen, hitzaldi errezitaldi bat, bertzekide batzuekin batera, eta, berarekin izanen dugu hortaz solasteko aukera, beraz, arratsaldeon, Lizar? Arratsaldeon, eta eskerrik asko. Orain bai, por fin haitzen datzugu ongi, ikusi ongi, dela ongi, teknologia gure alde, beraz, aurrera honekin. Lizar, egon zineten Laban, kasu honetan, sexu eta genero disidentziaz eta poesiaz, solasean, gorputzaren inguruko idazketaz, eta hitzaren eta ikusizko arten inguruko loturaz. Egon zineten solasean, bertzeak bertze. Ordan galdetu nahi dizut, ez dakit, zer da hor, zu kontatu zeniona pixket Iruñeko publikoari? Bueno, izan zen, mai inguru bat Ibone Gainarekin batera, berak idatuta, berak lotu gintuen Elena eta biok apur bat ikusten zuelako gure lanetan bazegoela horrelako antzekotasun punto bat, ez? Biok lantzen genituelako, queertasunaren inguruan hainbat gai, eta gorputzaz, sexu disidentziaz,
eta literaturan hori nola azaleratzen den, horren guztiaren bueltan ibili ginen hitz egiten. Eta uste dute nahiko polita izan zela topaketa, eta uste dut gauza nahiko interesgarriak irten zirela elkarrizketa horretatik, bai. Orokorrean, Lizar, zure literaturan, zure sormenean, gorputzak badu presentzia berezia? Nik ez dakit, ez nuke esango modu kontziente batean egiten dudanik, edo presentzia hori ematen diodanik modu kontziente baten. Baina bai egia da, apur bat Ibonek jarri zion perspektibatik, eta bera literatur kritikaria da, orduan bai bere begiradatik bai ikusten nuen apur bat gorputzaren presentzia hori. Eta zer den gorputzetik idaztea? Nik esango nuke dela apur bat gehiago gorputzak bizi duen materialtasun, edo ez dakit, fizikotasun horretatik idaztea, hau da, sentsazioetatik, edo ezain beste ideiak eta kontzeptu horietatik, ez dakit. Hola, baitere bai, gehiago, ez dakit, nola hautematen dugun edo sentitzen mundua gure azaletan. Zuk erraten zuen, ez? Ez hain bertze igual ideia supergaratua, razional, makro bat, ez? Baizik eta gehiago. Jak batzuk erraten dute, nik ez dut hain bertze ezagutzen, baino Maialen Lujanbio pixket bertsolaritzara ekarri zuela pixket bertsolo modua egiteko hoxen modu bat, ez? Hola, ez hain bertze historia hundiak, ez? Ni zer dakit Euskal Herriaren epika, baizik eta gehiago, aizu, ni metroan sartzen naizenean, ez? Nola bizitzen dudan. Pixket, horra turbiltzen alda kasko gehiago? Nik uste baietz. Nik bestalde gainera ulertzen dut gorputza, entitate, ez dakit zelan esan, hainbat gizarte batean edo belaunaldi batean hainbat gaik zeharkatzen dituen objektu bezala, ez? Eta territorio horretan edo gorputzaren territorio horretatik pasatzen direla kontzeptu sozial guztiak, gaurkotasun baten zertxela da pila bat, orduan horregaitik da hain interesgarria niretzat gorputzaren ideia hori. Feminismoa gainera hor lehen lerroan jarri duen kontu bat, gorputzarena. Hain zuzen ere, sexu eta genero disidentziaz ere solastu zineten, zure poesia, zure literatura, Lizar, politikoa dela erran daiteke? Nik uste egin batean baietz. Nik uste egin handi baten badaukala politikotik, ez modu zuzen eta ez dakit, nire ustez, nire poesia politikoa da, baina esan dugun bezala gorputz batetik idazten dudan puntu horretatik. Eta zentzu horretan ulertzen dut nik nire politikotasuna, ez? Nik ez dut idazten Euskal Herriko instituzioei buruz edo ez dakite, edo gatazkari buruz, hola modu zuzen batean, baina bai, agian nire gorputzean horrek bai zeharkatzen du eta beste modu batean azaleratuko da nire testuetan. Izan daiteke zeharkako modu baten agertuko dira gai horiek, baina eskutuagoan edo beste prisma batetik. Eta nire uste pertsonalean gainera, hori da hain zuzen ere artearen eta literaturaren indarra, hau da, solasten aldela gauz hauetaz, baina guri nola ukitzen dakuten. Gauza bat da ensaio bat, eta erraten dizute hor, nizerdakit, pobrezia energetikoa ikaragarria dago, baina hori ez, nola bizitzen du batek bere egunerokoan, lotxa, adibidez, ekartzeko norbait, gonbidatzeko norbait etxera, ez? Nik uste dut gauz hori eta solastea hori da artearen boterea, eta gainera horretan badu ikaragarrizko boterea, erran nahi dut politika egiteko, ez dakit zuzen dena den, baina artea erabiltzea, egundokoa da. Lizar, bazabiltzazuk baitere, erraten genuen moduan, Itzarkinak eguzkitan liburua eleberria egiten, sortzen, Igartza sariaren irabazlea izan zinen proiektu horrekin, eleberri proiektu horrekin. Bueno, ez dakit kontatzen aldi guztun zertan dagoen eleberri hau, ari zara zerbait aurrera zen, presionatu gabe, ez dut deus pixuri egiten. Bai, ordoa, ez dut esango harin oso azkar doanik, bada nik uste prozesu
geldoago bat, poesiarekin alderatuta, nik normalean poesia piezak oso izan daiteke astiro idaztea ere bai, baina normalean ritmo batekin idazten dut, ez? Kasu honetan, hilabetetan zehar nire barruan dagoen gai bat da, eta etengabe etortzen zaite, nire egunerokoan etengabe daukadan zerbait da, orduan astiro doa, nik astiro idazten dut gainera, eta nire denborak ditut idazteko, orduan, esan dezaket aurrera doala. Eta irailerako bukatuko dut, edo hori da intentzioa, ez? Proiektua bera bukatuta izatea, eta datorren urtean argitaratzeko ideiarekin. Orduan, Zer diferentzia sumatzen dituzu poesia idaztetik, kasu honetan eleberri bat idaztera? Esan dudan moduan, alde batetik ritmoaren kontuan. Nik uste nire lehenengo aldia da eleberri bat idazten dudana, edo horrelako proiektu batean sartzen naizena, orduan bai ikusten dut horrelako liburuaren osotasunaren prisma etengabe eduki behar da, detaileak idazten zaudenean ere bai, osotasun batetik ere ikusi behar da, ez, distantzia batetik. Eta ez da lan niretzat, eta ni hasi berri modura, komplikatu samarra egiten zait, baina horrek ere ematen dit erronka punto bat, eta oso gozagarria iruditzen zaite. Plazerez bizitzen ari naizen ibilbide bat da, esan nahi dut. Akaso eleberria egon behar da, nola erran, aurretik diseinatuago, nola baitera, hau da, pentsatu behar duzu bere osotasunean gehiago xetasunak ikusi, nola baitere denak enkajatzea plan orokor batean, eta akaso olerkia, joaten altzara pixkat improvisatzen gehiago? Nik ez dakit, ez naiz ausartzen esatera modu bakarra dagoenik idazteko, ez? Nik eta gainera entzun izan ditut, irratsaioak, podcastak eta testigantzak beste idazle batzuenak azaltzen zer den haientzat eleberri bat idaztea eta zein den prozesuaren, zeintzuk diren nondik norakoak, ez? Eta ez dut uste dagoenik modu bakarra. Badaude idazle batzuk hasten direnak esaldi batetik idazten eta hortik doa ontzen proiektua. Nik uste ez dakit hasieran edo bukaeran den, baina momentu batean bai egon beharko litzateke ariketa hori, ez? Distantzia batetik ikustearena. Baina ez nuke esango hasieratik aurrez idatzita egon behar denik. Hori. Atalak edo bai osotasun bat edo ez dakit. Gero, ez dakit bertze aldetik ere ematen duen askatasun gehiago akaso ideiak eta garatzeko, igual ez, olerkian ibili bartzara pixketa ajustatzen ez, hitzak txakiak hitz arron gutxirekin saiatu haunditz erraten, eta berriz eleberrian, ez dakit ez, hartzen alduzu patxada pixket gehiagorekin nahi zu, eta esaldi batean ere hitz batzuk egoten aldire akaso egon behar ez zirenak, baina ez da deus pasatzen, ez, egiten dituzu esaldi luzeak, eta horrek ere pentsatzen dut ematen duela nola baitere, ez dakit, bertze askatasun bat idazteko eta ideia garatzeko eta sakontzeko akaso. Bai, izan daiteke, bai. Igual ikasten ari naiz, agian poesiatik nator eta niretzat hitz bakoitzak pisu handia dauka, ez? Eta ez dakit hemen erakustearren olan testu honetan hitz oso gutxi daude, orduan hitzak oso modu detailatuan aukeratzen ditut, ez? Prosaren kasuan aldiz, agian jakin behar da hitz batzuk ez direla, bakoitzak bere pisua duela, ez? Eta horre ere jakiten, ez dakit, balantza bat sortzen. Hitz hauek sartu ditut, baina agian ez dira. Baina, indarra daukate berdin, hau da, osatzen dute ezurdura guzti hori, orduan. Eta nik uste hain astiro idazten dut horregatik ere agian. Poesiatik natorrelako eta parrafo edo paragrafo bakoitzari ematen didalako garrantzi linguistiko itzela. Eta ez dakit, beste barik, bai.
Gero, pentsatzen dut, hau nire kuriosidade pertsonala, baina esaldiak ere pentsatzeko moduan diferente funtzionatzen duzula, ez? Olerkian pentsatzen duzu, ez dakit, ez? Pram, hitz pare batekin, ez? Botatzea zerbait, baina nola pentsatzen den eleberria da diferentea. Pentsatzen duzu esaldi luze bat, ez? Relato bat, narrazio bat, orduen, karo, ez dakit, buruak funtzionatzen du diferente. Osa, nik pentsatzen dut, izateran zarela ona idazten olerkiak, baina ez derrigorrez eleberriak, eta viceversa, ez? Osea, direla como bi esparru diferente. Bai. Eta agian hori, zuk esan bezala, agian esaldi batek izan dezakeen funtzioa, izan daiteke agian beste esaldi batekin konektatzea, edo beste kapitulu batekin konektatzearena, ez hainbeste hitzak berak daukan zentzu fonetiko edo daukan zentzu estetikoa testuaren baitan, ez? Izan daiteke lotura funtzio bat, edo, bueno, hori da, ez dakit. Itzalkinak eguzkitan, hau idazten zabiltza, beraz, eskara sartu, gaian eta hor badakit kiosko batean nolabait ere kokatzen dela, Benidormen, hor bi pertsonaia ezberdinekin, eta bi pertsonaia ein batean antagonistekin, aipatzen zenuen ez, berriako elkarrizketa batean, eta hor, gauza bat, kurioso egiten zitzaidan, kontraste bat agertzen dela, adibidez, ez dakit ez, bata garai batekoa da, eta bestea gaztetxoagoa, eta bertze garai batekoa, eta horre ikusten zenuela, pantalla eta akaso paperaren arteko hori, ez, kontraste moduko bat, eta gaur ibili garela pantaiekin borrokan, pues, behin nintzun horretaz ere galdetu, egiten ari diote, zure ustez, literaturari, orokorrean, errango zenuke hori, nolabait ere artean ez dakit, baina behintzat idazleen etxaiak direla nolabait ere? Justo esan duzunan esaldia moztu da. Galdera da, ia pantailek mesede egiten dioten idazleen lanari, ez? Gehiago kontrakoa galdetzen nuen, bai, hori da, baina galdera hortik hau da. Karo, badutelako sentsazioa, orain solastuko gara hortaz, baina karo, pantailek ez, badute funtzionatzeko bertzen modu bat, ez, hiperestimulanteak dire, visualak ez dakiz zer, eta karo, da, justo literaturaren kontrakoa ez duzu hainbertze sakontzen, ez duzu harreta mantentzen toki batean, eta bertzerik gabe, badakitela interesatzen zaizun gai bat, eta hortaz ere galdetu nahi nizun nola baitere, kalte egiten ari dute zuei idazlei pantailek. Ez dakit, kalte... Nik niri gustatzen zait hau planteatzea, material bezala. Gustatzen zaite ideia hau hartzea, ikertzeko beste beste aitzakia bat bezala, ez? Interesatzen zait hori papera eta pantailen arteko lotura hori edo zer dagoen hor. Agian ez dira guztiz etzaiak, ez? Agian badago hor konbibentzia moduko bat, edo izan daiteke bakoitzak izatea bere ritmoa, bakoitzak izatea bere kodeak, ez? Baina elkar bizitza posible dala. Dena dela, igual, agian beste alde batetik begiratuta izan daiteke, guk gaur egun beste erritmo bat dugula gauzak kontsumitzeko, eta Instagram eta horrelako sare sozialetan ere kontsumitzen ditugun edukiak oso azkarrak direla, ez? Ez dago alderatzerik literatura, novela, horrelako novela bat irakurtzearekin. Interesgarria iruditzen zait gaia, baina, etzaiak ez dakit esango nuken, ez naiz ausartzen, zatera. Eta gaina pantalla baten bitartez erratea hori ez dakit zuzenen dade, baina ez galdetzen izun, zeren justo etorri naiz irakurtzen liburu bat, azken aldian irakurtzen ari naizena, eta jorratzen ditu gai hauek, eta erraten du nola, haizu kontuz internetak eta pantailek nola dituten, azkenen gure pentsatzeko modua, gure funtzionatzeko modua bera eraldatzen, eta galtzen ari dugu gaitasuna, adibidez, irakurtzeko, sakontasunez irakurtzekoa, lektura profunda erraten dena gazteleraz, horri ere galtzen ari dugu, eta haizu, momentu batean planteatzekoa da, zenbat mesede egiten ari dute pantailek eta internetak, arteari, literaturari berezikiak. Nik gustatzen zait hau pentsatzea, baina beste, errealitatetik jasotzen ditugun estimulu hauek, gero hori testu
bilakatzea. Hau da, ez ikustea oztopo bat bezala gertatzen ari den hau, edo fenomeno hiperestimulante hau, ez ikustea etsai bezala, baizik eta hartu fenomenoa, eta zer egingo dut honekin, eta ze testu mota egingo dut, gero ikusleengana edo irakurleengana heltzeko, ez dakit, material bezala erabili. Eta agian formak ere aldatu, agian arinagoak, ez dakit, moldatu errealitate berrietara. Hain zuzen ere, Lizar, okerrez banago, zure bi poesia liburuetako batean, ez dakiten Gepardo Japoniarrak edo aro behilegietan, bietako batean, pixket formatu hori ez dakit imitatzen duzu nolabait ere, ez? Nolabait ere hautsiagoa dena edo, ez? Hori, fragmentatuagoa dela, ez dela erabat osoa poema liburuetako bat. Bai, nik uste hau bigarrenean izan dela, Gepardo Japoniarrak liburuan nik uste hor bai egin dudala autua apur bat, hori, zuk esandako fragmentazio horren alde, edo bueno, ez dakite, gustatzen zait ikustean nire testuetan ere badagoela horren izpiren bat, eta bai, hortik dago hartuta, hortik dago inspiratuta, esango nuke. Ze elikatzen naiz, ni ere belaunaldi batekoa naiz, eta bueno, nik ere kontsumitzen ditudan edukiak sareetan daude, eta sare sozialetan, eta orduan, bueno, formak ere hortik hartzen ditut. Eta bueno, bai, isladatzen da liburuan. Ze kontatzen aldi guzu, gehiago, liburu honetaz, Gepardo Japoniarrak? Bueno, nik uste liburua bera bada, esango nuke poesia bisualetik apur bat badaukala, hau da, testuak paperean daukan materialtasunari ere nahiko kasu egin diot, ez dakite, ni ere arte ederretatik nator eta eskultura, ez dakite, testua irudi bezala ikusteko ariketa asko egin ditut, orduan, bueno, hortik badauka adibidez, erreferentzia asko dituen liburua da, hau da, nik irakurketekin batera, bueno, markatzen, gustatzen zait erakustea zeintzuk diren nire referentziak, eta bai, apur bat azalean utziz bezala, zer den, nondik elikatzen naizen, ez? Eta nondik datorren testu hau egiteko inspirazioa. Eta, bueno, ez dakit, 5 kapituloko liburua da, okerrez banago. Eta, bueno, badaude poema laburragoak, badago prosaren bat, ere bai, prosan idatzitakoa, eta horrela, laburtuko nuke, horrela, ez dakit. Eduki aldetik hainbat gai jorratzen dira, ez nuke esango bakarra dagoenik. Bai. Pentsatzen dut aktualitatekoak, zuri ukitzen dizutenak, gorputzarenak ere bai, seguraskerez, zutik, ez dakit maitasuna ere bai jorratzen den, diot, gai klasikoetako bat izaten delako poesian, ez dakit hori ere aurkituko dugun liburu horretan. Bai, maitasunaren gaia ere ageri da, eta nik maitasuna ez dut nik maitasuna idazten dut apur bat metadiskurtsiboki, ez dakite, maitasuna bera birplanteatuz eta niretzako zer den galdeginez, eta bueno, dira, ariketa txikiak, hori apur bat ulertzeko, ez? Nik bizi dudan maitasuna eta nire inguruan ikusten dudana, eta Oberena beraz liburu horiek hartzea esku hartzean eta gozatzea liburu horiekin. Kontu gehiago zure idazteko formaz, aipatzen duzu fonetika edo nolabait ere gustatzen zaitzula, eta uste dut bigarren liburu honetan hain zuzen ere baduzula olerki bat katalanez, ez dakiten pixkat hain zuzen ere hausteko eta azpimarratzeko, ez, fonetikaren garrantzi hori, ez dakit, zer rango zen euskararen igual fonetika, zer nahi dut idazterako orduan, iruditzen zaizu, ez dakit, fonetika on bat duela, ez dakit galdera horrek ere zentzurik duen? Ez dakit ondo erantzuten horri. Nik euskeraz idazten dut ere autu bezala, ez da? Nik badakite agian erderaz, gazteleraz idatzita beste publiko zabalago baten gana igual agian irtengo litzateke, ez? Baina, bueno, gustatzen zait euskeraz idaztea,
Eta horrez gain, zuk esan bezala, katalanez, italieraz, frantsesez ere badaude aipuak, eta gustatzen zait nahastea euskera beste hizkuntza batzuekin, bai fonetikoki, eta ez dakit, batzutan probatzen dut, zelan izango litzateke poema bera beste hizkuntza batean, eta baditugu interneten bidez baditugu baliabideak, ez? Gauza horiek probatzeko. Orduan, adibidez bat gehiago gustatu zitzaidan horrela eta horrela utzi nuen katalanez. Ez dakit. Bada fonetika kontua eta zelan sartzen den, ez? Sonoritatea ere ezberdina da, eta irakurleak irakurtzen duenean beste modu batean iritsiko zaio. Izango zen interesgarria, ikustea nola baitere hizkuntza bakoitzaren fonetikak ere pixken nola eraldatzen duen idazteko forma bera, zen azkenean badakit bereziki, ez? Poesian sonoridadeak badola garrantzia handia, ez? Akaso eleberrian, ez dakit hainbertze presentzia duen, ez? Baina poesian bai hor ze garrantzitsua den nola baitere ahoskera horrek, ez? Irakurtzen duzunean izatera ahoskera horri. Hain zuzen ere, pentsatzen du Lizar, honekin hoberena dela entzutea hain zuzen ere zuk egiten duzuna. Ez dakit, nola baitere eskaintzen aldi guztun, horko lagintxo bat, aletxo bat, zure poema bat entzuteko behintzat, kata txiki bat egiteko. Bai, ia. Pentsatu dut agian, irakurriko dut bat, agian entzutekoagoa dena, ze besteak nik uste gehiago direla irakurtzekoak, eta agian paperean ikustekoak. Orduan, irakurriko dut bat, apur bat narratiboagoa dena. Vale. Aurrera. Hau ez da kanta bat, dauka izena, testu honek. Lehenengo estrofa. Begira ezazu, aukera pluraldua. Bizitza paraleloek ugaldua. Baina bakar bat hartuko banu, abaniko zahar helduan, dena erdituko nuke, besteen negatibo galduan. Errepikapena. Familiaren luzapen bizigabeak. Zenbat dira eros daitezkeen abereak? Lehenengo estrofa. Bigarren estrofa. Begira ezazu, egun motela, itoizen kantan bezala. Piztia eta mustroen giro ospela. Beti akordatuko naiz, exiliatutako Kristofena zela, sakon irentzi gintuen novela. Hirugarren estrofa. Zarataren arteko erresuma izila, edo katoliko mutatuen eskilak. Eta gozeak, mina badakar, atseden gabe arituko naiz bila, gauza guztien posesio hila, pixel multzoaren negur hurbila. Errepikapena. Familiaren luzapen bizigabeak. Zenbat dira maita daitezkeen aleak? Eta, hori da, apur bat errimekin eta igual gehiago entzuteko. Hain zuzen ere, Lizar. Ez dakit hain ohikoa den akaso orain idazle gazteetan poesia egiten denean, errima aurkitzea. Ez dakit, sentsazio igual azken urtetan hori bizket aldatu dela. Zuk berriz, behintzat poema honetan, erabiltzen duzu errima. Bai, baina, ez da, normalean ez dut jotzen errimara, Egia da honetan bai, eta honetan gustatu zitzaidan erabiltzea, baina normalean ez dut erabiltzen. Klasikoagoa da gian, Horrela, antzina aliterazioak eta horrelako medioak gehiago erabiltzen ziren, egia da. Pentsatzen dut hori izan daitekela akaso lehenago ere bai, musikak etzuelako hainbertze presentzia, eta nolabait orduen ere poesiari eskatzen zitzaiola gehiagolako musikalidade bat, Eta igual gaur egun badugunez, ez dakit, bizigara rodeatuak musikaz, igual poesiak baditu bertze nolabait ere askatasun batzuk zentzu horretan. Ez da hain beharrezko akaso lehenago bezala. Bai, hau da, ez dakit ezagutzen duzun Irene Vallejoren infinitua, edo El infinito en un junco liburua, eta egiten du liburuaren historiari buruzko errelatu bat da, ensaio eta biografia antzeko bat, eta kontatzen du poesiaren hastapenak izan zirela entzutezkoak, hau da,
errezitatzen zuten, orduan, errimak hortik datozela esango nuke. Garai horietatik, bai. Kultura oral batetik, ez? Nolabait ere bertze batera pasa garela azkenean. Bueno, en fin, gaur sarrera txiki bat bertzikera ikusten duzue Lizarre gainera nola ezagutzen duen, azkenean arte ederren mundutik datorrera, beraz, plazerra berarekin solastea. 2 poesia liburu aterak ditu, Aro Beilegiak eta Gepardo Japoniarrak, eta orain, hortxen bere lehenengo eleberria lantzen, Benidorreko kiosko batean gertatzen diren gertakizunetaz, hain zuzen ere. Izanen dugu aukera, pentsatzen dut, ezakit urte honetan edo hurrengoan, horretaz gozatzeko Lizar Begoña, idazlea, bizkaitarra, gaur hemen xaloan, ezagutzeko plazerra izan duguna. Lizar, eskerrik asko. Zuei eskerrik asko, gonbidatzearren. Eta guazen ere, Iruñerriko udaletako albistekin kasu honetan, Eguesibarren, Etxaurin eta Iruñeako udaletan ea zer duten kontatzeko. Eguesibarko udaleko berdintasun arloak urtero bezala hainbat ekitaldi antolatzen ditu 18an ospatzen den emakumearen nazioarteko eguna dela eta. Aurten, kirol arloarekin batera, haiengatik egingo dugu lasterketaren 2. edizioa eginen da. Herritar guztiei, adina edozein delarik ere, zuzendutako lasterketa herrikoi eta solidarioa da. Emakumearen nazioarteko eguna dela eta antolatua. Horretaz gain apirilaren 4 bitarte, Sarrigurengo jaiak hasteko txupinazoa ekainaren 9an, nork jaurti proposatzeko aukera izanen duzu. Talde bat edo pertsona bat izan daiteke irizpideak eta oinarriak Eguesibarko udalaren webgunean. Eta Etxaurin igande honetan, otsailako 26, Karpeta Urdinak Euskal Herriko torturaren inguruko dokumental emanaldia egonen da. Gainera, dokumentalaren arduradunak egonen dira dokumentalaz solasteko. Etxauriko udaletxean 6etan izanen da. Iruñean, Zibibox Kondestablek 2 hitzalditan eskainiko ditu 15. mendeko Iruñean testu inguru historikoa azaltzeko batasunaren privilegioaren aurretik eta ondoren. 2 hitzaldiok batasunaren privilegioaren 600. urteurrena ospatzeko udalak antolatutako jardueren osagarri dira. Baitere, Auna programa pilotua gizartearentzako ibilbide integratuak ekimenak Arrotxapeako 90 pertsona gizarteratzen eta laneratzen lan egiten du. Eta azkenik, Labriteko pasabidea oinezkoentzako ireki da berriro, errefortzu eta konponketa lanak amaitu eta karga dinamiko eta estatikoaren probak gainditu ondoren. Martxoan hasi ziren lanak 40 tona altzairu ordezkatu dituzte eta 130 soldadura gehiago egin dira. Erramezala parlamentuan ere ibili gara, kasu honetan EH Bilduko eta Gero Abaiko ordezkariekin haiek erantzun diote, behintzat gure galderei, eta galdetu dieguna zera da. Madrilen onartu dituzten lege entzutetsu hoien iritzia zein den. Baietz da bakarrik baietz lege feminista eta trans legearen inguruan. Ea ze iritzi duten. Orain arte indarrean zegoen legediak izugarrizko trabak jartzen zizkien transpersonei, eta nik Nafarroko erreferentzia hartuko nuke. 2017an LGTBI+ persona guztien eskubideak bermatzeko lege onartu genuen, eta bertan, transexualitatearen inguruan ere, adingabekoen kasuan protokoloak ezarri ziren, askoz ere berme handiagoak transpersonek ordura arte zituzten oztopoak gainditu ahal izateko, bai osasun zerbitzuetan eta bai bestelako administrazioaren zerbitzuetan ere. Eta beraz, sektore batzuetatik sortu nahi den zarata interesatu horren gainetik guk ulertzen dugu ikuspegi feminista batetik persona eta kolektibo guztien eskubideak defendatu egin behar direla.
eta persona eta kolektibo batzuen eskubideak defendatzea eta bermatzeko bidea egiteak ez duela inoren kontra jotzen, ez dela inoren eskubideak zapaltzen. Positiboki baloratzen dugu lege hau onartu izana. Egia da, Nafarroan 2017an, 8/2017 legea onartu zenetik, hainbat eskubide zeukaten transpertsonek eta LGTBI kolektiboak orokorrean zeukaten hainbat eskubide bermatuta, aldi berean egia da gauza batzuk Nafarroak eskuduntzen kontuagatik ezin dituela arautu eta Madrilen egin behar zela. Eta aurrera pauso politak egon dira. Adibidez, onartzen da genero autodeterminazioa, transpertsonen izenak erregistroan jartzeko. Adibidez, hau oso garrantzitsua da. Genero autodeterminazioa izan da nik uste debatearen erdigunea, eta garrantzitsua da hau. Eta honetaz gain, beste neurri garrantzitsu batzuk onartu dira. Nik beste bat azpimarratzearren esango nuke konbertsio-terapiak debekatuta gelditu direla. Konbertsio-terapiek normalean gaixotasuntzat hartzen dute transexualitatea, baita homosexualitatea ere, eta orain legez debekatu egin dira eta hori oso berri ona iruditzen zaigu. Abortuaren legearen kasuan ere alde bozkatu genuen. Egia da, Euskal Herrian eta Nafarroan bereziki legedia horretan urratsak eman ditugula, esate baterako 2016an Nafarroko osasungintza publikoaren aldeko apustua egin zen, emakumeek haurdunaldia eteteko erabakia hartzen dutenean, eta orain Espainiako Kongresuan onartu den arauan, osasungintza publikoan berme hori ematen zaie emakumeei, eta gero badago bigarren kontu importante bat, eta bada 16-17 urteko gazteen kasuan, gurasoen baimena eduki behar ez izatea. Eta gure ustez hori ere urratsa da eskubideak zabaltzen dituelako. Ez dezagun ahaztu, prebentzioan inbertitu behar dela, sexu eta ikuspegi afektibotik hezkuntzan inbertitu behar dela, prebentzioa dela mekanismorik onena, baina tamalez, oraindik ere, abortu tasa altua daukagu. Eta beraz, egoera horiei ere aurre egin behar zaie. Eta horrek berme guztiak eskatzen ditu osasungintza publikoan, eta erabaki horiek askatasun osoz eta inolako injerentziarik gabe hartu ahal izateko. Garrantzitsua ere bai, egia da Auzitegi Konstituzionalak duela gutxi esan duela Zapateroren aurreko erreforma legala izan zela, konstituzionala dela, eta horrek erraztu egin du, egia esan da, pixka bat onarpenaren bidea, baina horrez gain ekartzen ditu ere aldaketa garrantzitsuak. Adibidez, 16-17 urteko adin txikikoek kasu guztietan, ez dute haien gurasoen baimena behar izango, adibidez, abortatu ahal izateko, aldute, noski, eduki, baina ez derrigorrez, hau kasuistika batzutan oso garrantzitsua da, kasuistika zehatz batzutan, babes hori ez daukatelako, eta hori garrantzitsua iruditzen zaigu, eta horretaz gain, errazten dira adibidez antizorgailuak, doakoak izanen dira, momentu batzuk, zehazki, orain arte doakoak ez zirenak, edo beste neurri batzuk ezartzen ditu ere, bestarlo batzutan, hilerokoarekin lotutakoak adibidez, baja eskubidea onartzen du oso mingarriak direnean, hainbat, ez bakarrik abortuaren inguruko, hainbat neurri garrantzitsu ekartzen ditu legeak, bai. Esan liteke neurri batean baietz, ezta? Alderdi Popularraren gobernuak ezagutu ditugu, Alderdi Popularraren gobernuek abortuaren legean atzera urratsak eman zituzten eta gehiago eman nahi zituzten, oso ikuspegi konservadoretik lantzen zen berdintasuna, emakume eta gizonen arteko berdintasuna izatekotan, eta emakumeen kontrako indarkeriaren aferan esate baterako, estatu mailako paktu bat egin zen, baina hori ez zuen Alderdi Popularrak diruz hornitu. Beraz, momentu honetan ez bakarrik ikuspegi feministan, baizik eta beste hainbat esparrutan, segurazki, ez dugu Espainiar Estatuan ez da inoiz izan halako koalizio gobernurik, Alderdi Sozialistaren ezkerretara ere dagoen
alderdi batekin. Eta, bueno, urrats batzuk eman direla, ukaezina da, baina hori ere lortu da, beste talde batzuek ere indar egin dugulako, eta beste talde batzuek ere gure botoak jarri ditugulako, halako erreformak eta halako neurriak arzitezen. Bueno, nik esango nuke aurrera pauso politak egon direla, aurrera pauso garrantzitsuak egon direla legealdi honetan, eta ziur aski aurrera pauso hauek garrantzia berezia edo ikusgarriagoak dira alderdi popularraren gobernuak pasatu ondoren. Egia da, Rajoyren gobernuak oso atzerakoiak izan zirela, eta horikin konparatuta, egia da, baina beti egon dira aurrerapenak, aurrera pausoak, eta berdintasunaren alde, eta espero dut egoten jarraitzea asko falta delako oraindik. Ezin dugu ahaztu, lan munduan adibidez orain dagoen diskriminazioa, zaintza sistema orekatu eta potente bat egiteko, bultzatzeko, oraindik pauso gutxi eman dira. Esango nuke aurrera pausak egon direla, baina ahaztu gabe oraindik falta dena. Bueno, ematen du Nafarroko gobernua edo osasun departamentua akordio batera iritsi dela aste honetan medikuen sindikatuarekin, eta geuk oso garbi esan nahi diogu gobernuari alde batetik gainontzeko sindikatuekin eta osasungintzako esparru sindikaletan ere eta mai sektorial zein mai politikoetan negoziazio esparru horietan bilatu behar dituela akordioak. Gaizki eta berandu ibili da osasun departamentua eta oro har Nafarro gobernua. Badira osasungintzarloan eta funtzio publiko osoan ere hainbat eta hainbat aldarrikapen oso zilegi direnak eta Nafar gobernuak egin duen kudeaketa eta egin duen negoziaketa esparru horietatik kanpo izan da. Alegia, fokalizatu egin du besterik gabe medikuen sindikatuarekin eta ez diogu uko egiten. Neurri horietako batzuk egokiak direlako, baina ozen kasutan guk gobernuari eskatzen dioguna da. Hori guztia eta akordio hori behar den maila eraman behar duela, ezin dela izan besterik gabe sindikatu batekin organ horietatik kanpo hartzen duen akordioa edo hartzen dituen erabakiak, eta gero gobernuak luzatu digune proposamenean era berean planteatzen da beste epe bat medikuen sindikatu horrekin berarekin negoziatzen jarraitzeko mai horietatik kanpo, eta gero hortik aurrera, Nafarroko parlamentuan egin behar diren lege aldaketak egin daitezen eta hortik aurrera Nafar gobernuak eskuak libre izango dituela nahi dituen neurriak bere kabuz hartzeko, eta guk hori ezin dugu onartu, ez dugu emango inolako txeke zuririk gobernuak nahi duen momentuan nahi dituen aldaketak egiteko, eta beraz, badago tarte bat negoziatu ahal izateko, eta guk ere hor gure prestutasuna agertzen dugu bide horretan aurrera egiteko, baina beti ere dagokion moduan eta bestelako sektore eta profesionalekin halako agrabiorik sortu gabe. Gaiarekin jarraituz, Katxalingune zerbitzuaz hitz egin nahiko nuke. Katxalingune zerbitzua aurreko legealdian onartu eta garatzen hasi zen, 8/2017 legearekin batera, eta Nafarroan nik esango nuke suposatu duela aurrerapauso garrantzitsu bat LGTBI pertsonen eskubideen alde egin ahal izateko. Atenditzen dituelako pertsona hauek, Nafarroa osoan, hasiera batean Iruñan bakarrik egoitza zeukan arren, gero Tuteran, Irurtzunen, Tafaian, Lizarran zabaltzen hasi zen, eta duela gutxira arte Nafarroa osora iristen zen zerbitzu bat zen, zerbitzu gainera arreta orokor bat eskainiz, arreta juridikoa, sexologikoa, ez dakit, denetarik eskainiz, eta ez dakigu zergatik, ez dugu lertzen zergatik Nafarroako gobernuko parte batek nahi du murriztu zerbitzu hau, zehazki Remirez kontseilariaren agindupean dagoen presidentzia kontseilaritzak eta inaik egin nahi dute hau, eta ez dugu lertzen. Diru nahikoa dago aurtengo aurrekontuetan zerbitzu on batekin jarraitu ahal izateko, onartu genuen duela gutxi parlamentuan 258.000 euroko partida bat,
iaz baino 28.000 euro gehiagokoa, eta hala eta guztiz ere murrizketak ezarri nahi dituzte inain eta presidentzia departamentuan. Ez dugu ulertzen, ze murrizketa hauek ekarriko dutena izango da, hasteko diru gutxiago jarri nahi dute partida honetan, 3 langileen kaleratzea eta horren ondorioz noski zerbitzuaren galera, ez? Eta ez dugu konpartitzen, parlamentura ekarri genuen mozio bat, gobernuari esateko bide horretatik ez duela joan behar, eta onartu zen mozioa, bakarrik PSN-ek bozkatu zuen kontra, eta gero abstenitu ziren Alderdi Popularra eta Podemos, ez beste guztiok alde bozkatu genuen. Eta ulertzen ez dugulako azalpenak entzun ditugu, gobernuko azalpenak entzun ditugu, baina ez gaituztelako bat ere gomentzitzen, jarraituko dugu bultzatzen, benetan pentsatzen dugu kontu larria dela eta zerbitzuaren kalitatea gehien bat landa eremuan ezin dela jaitsi. Ikusi duzuen hori, gaurko hemen magazina eskaintzeko genuena, bihar ere hortzeguna hemen izanen gara, ezpada gauza arrarorik gertatzen behintzat. Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.